Gaia egiten. Gabon, abenduak 15 dituenean asteazkena da eta argindarraren prezioak beste langa historiko bat igaroko du gaurkoan. Hego Euskal Herriko batez besteko salneurria 281,63 eurokoa izango da megabat orduko. Asteak zeramatzan 200 euro ingururen bueltan, baina azken egunetan gora egin du berriz eta atzean utziko du orain arteko preziorik garestiena zena. Aditu gehienen ustez eskariaren handitzeak energia berriztagarrien ekoizpen txikiagoak eta bereziki gazaren prezioaren igoerak eragin dute egungo egoera. Azken aldagai horrek garrantzi berezia du oraingoan, gazaren prezioa ere maila historikoetan baitago. Gaia zaldatuz, gaurkoan COVID ziurtagiriaren aferak erdigunean jarraitzen du Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiko epaileek aho batez baimena eman diote Eusko Jaurlaritzari COVID ziurtagiria eremu itxietara zabaltzeko aire zabaleko kirol ekitaldien salbuespenarekin. Hala, ez du baimenik eman besteak beste, futbol zelaietan osasun agiria eskatzeko. COVID ziurtagiria Euskal Herri osoan indarrean den neurrietako bada. Ipar Euskal Herrian hilabeteak daramatza indarrean neurriak. Beharrezkoa da ziurtagiria edukitzea tabernetara eta jatetxetara sartzeko. 50 lagun baino gehiagoko kultur ekintzetara joateko, kirol instalazioetarako zaharretxetara sartzeko eta osasun zentroetan eta ospitaletan larrialdiak ez diren gauzengatik hartatua izateko adibidez. Hego Euskal Herrian berriz aisialdirako jarduerak eta dantzarako aukerak eskaintzen dizkieten lekuetan erakutsi behar zuten ziurtagiria atzor arte. Nafarroan berdin mantentzen da neurria, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan aldiz Jaurlaritzak hala eskatuz esparru gehiagotara hedatu du erabilera. EAEko Auzitegi Nagusiak ontzat eman du Jaurlaritzaren eskaera eta gaurtek ziurtagiria erakutsi beharko da 1.000 biztanleko intzintzen metatua 300 kasu edo gehiago duten herrietan eta hirietan ondorengo tokietan. Ostalaritzako eremuetan, gimnasio eta kirolguneetan, kirol ekitaldi itxietan, kultur ekitaldi itxietan eta erietxetan, adineko egoitzetan eta kartzeletan bizita egitera joanez gero. Gure asmoa ez da zigorrik ezartzea, gure asmoa da segurtasunez egin ditzagula egin beharreko ekimenak. Salbuespenak ere badira, kirol espazio irekietan, zinemetan, dendetan eta museoetan besteak beste ez dago behartuta ziurtagiriaren erabilera. Ez da 12 urtetik berakoen kasuan edota aurretik aipaturiko gunetako langileek ez dute COVID ziurtagiria erakutsi beharko. 2022ko urtarrilaren 31 arte egongo da indarrean neurria. Hala ere dekretuak zehazten du egoera epidemiologikoaren arabera egokituko dela erabakia, eta horren arabera epe hori luzatu, aldatu edo bertan behera utz daitekeela. Testuinguru honetan bizitza plataformak manifestazioa deitu du Donostian datorren larunbaterako COVID ziurtagiria salatzeko. Manifestazioa bulebarretik abiatuko da arratsaldeko 5:00. Plataformak adierazi du konstituzioaren aurkakoa dela ziurtagiriaren erabilera eta hainbat nazioarteko lege eta hitzarmen urratzen dituela. Nabarmendu dute oinarrizko eskubideak izugarri murrizten dituela, baztertzailea dela eta epe laburrera gizartea erabat kontrolatzeko abiapuntua dela. Horren arira, Hamaika telebistako lankideak Bilboko kaleetatik ibili dira COVID ziurtagiriaren inguruan herritarrek duten iritzia jasotzeko. Gainera, Eusko Jaurlaritzak izurriaren bueltan eginiko kudeaketa ere aritu dira bilbotarrak. Entzun dezagun. COVID ziurtagiria eremu itxietara zabaltzeko neurria indarrean sartu da. Hala, ziurtagiria eskatu ahalko dute ostalaritzako eremuetan, zentro sozio-sanitarioetan, zahar-etxeetan, kiroldegietan, kultur ekitaldietan eta espetxeetan. Beti ere azken 14 egunetako intzidentzia tasa 1.000 biztanleko 300 kasutik gorakoa bada. Orain arte Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan ziurtagiria eskatu ahal zen, aizia eta dantza uztartzen dituzten establezimenduetan, pub eta taberna berezietan, eta 50 pertsona baino gehiago hartzeko baimena duten jatetxeetan. Hala, Hamaika telebista Bilboko kaleetatik ibili da COVID ziurtagirien inguruan herritarrek duten iritzia ezagutze aldera.
Bueno, ni badekot, behar bada, ondo dau. Neurri guztiak ondo dauz, nire ustez. Nire iruditzen zait desproposito bat dela. Gauza bat da neurri sanitarioak egitea, baina iruditzen zait COVID pasaporteak ez daukala osasunarekin inolako zerikusirik. Honeko goratzen dit, orain dela gitxi, Igor Meltxorrek idatzi zuen mobidatxo bat, nola azokan egon zirela txandak, 2.200 pertsonako txandak, guztira 25.000 pertsona egon zirela, eta bien bitartean, anoetan bildu zirela Real Sociedad kontra Real Madrid, pues akit 37.000 persona, eta bar, iruditzen zait oso selektiboak direla movida hauek, eta ez direla egiten benetan osasun neurriengatik, baizik eta ekonomikoki ere interes horiek bilatuta egiten direla. Aquí nos hemos vacunado todos, entonces la vacuna al final pensábamos todos, ¿no?, que era un poco la salvación o la cura de todo esto, ¿no? Y al final pues creo que no ha valido de mucho. Nire iritzia da dokumentazioa bakarrik eskatu dezaketela ertzainak, eta horretarako ikasten dute alkauten edo dena dela. COVID ziurtagiria musukoa edukiaren muga. Pandemia hasi zenetik Eusko Jaurlaritzaren kudeaketaren inguruan ere galdetu die 11 telebistak herritarrei. Danak edozer pertsona, edozer instituzio, ante lo desconocido egiten du nahi duena, nahi eta ahal duena. Beste pandemia badago, segurazki hobeto egingo dute. Podido superar una vacuna, yo creo que al final solo están buscando métodos que al final solamente nos están haciendo prohibir, o sea, nos están cohibiendo a hacer cosas, ¿no? Al final, yo creo. Nik uste dute dabizela Amazonia zeharkatzen, orduen ez dakizie, inop ez daki. Ni enaz ez dekot argudiorik esateko txartoin jauenik, ez osoin ondo dauenik. Zait, ez diztuztela eukin interes komunak edo jendearenak begipuntuan, baizik eta izan direla asko ere gehiago ekonomikoak, orduan nik esango nuke Jaurlaritzak ez duela oso ondo jokatu. Iritziak iritzi, koronavirusaren izurriaren goraldi betean kokatu behar da COVID ziurtagiriaren edapenari buruzko afera. Izan ere, marka guztiak hautsi dituzte azken asteotako positibo kopuruek. Eta orain diru kontuei erreparatuz, gaur boskatuko dituzte 2022ko Nafarroako aurrekontu orokorrei buruzko foru legearen proiektuari eta zerga neurriei buruzko legeari egindako zuzenketak berdina egin zuten atzo Euskal Autonomia Erkidegoan. Horrez gain, Eusko Jaurlaritzak puntu bat apaldu du hauskunde aurreikuspena. Gai zerrendako puntu bakarra, Euskal Autonomia Erkidegoan. Eusko Jaurlaritzak aurtengo hazkunde ekonomikoaren aurreikuspena puntua jaitsi du. Irailean barne produktu gordinaren 6,7ko igoera finkatu ondoren, 5,6 apaldu du orain ekonomia sailak. Pandemiaren arira susperraldiak eragindako albondorioek osagai batzuen eskazia eta energiaren garestitza direla medio 1,1 puntu kendu dizkio Jaurlaritzak irailean finkatu zuen goraldiari. Que pasa del 6,7% previsto en septiembre al 5,6% actual. Aldiz, Pedro Azpiazu sailburuak adierazi du 2022an 6,7 egingo duela gora barne produktu gordinak, irailean aurreikusi zutena baino 30 gehiago. Eguneratze hori Eustaten hiruhileroko kontu ekonomikoak argitaratu eta ekonomia zuzendaritzak aldagai esogeno gisa erabiltzen dituen datok bildu ondoren eginda. Nola nahi ere aurreikuspen horiek ez dute aldatzen Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuaren diseinua. Izan ere barne produktu gordin nominalaren 9,9%rainoko igoera ere jasotzen dute. Seinalotuta baitago EAEko aurrekontuan jasotako diru sarrerei justifikatzen dituen diru bilketarako gaitasunarekin, ekonomia sailak adierazi duenez. Testuinguru honetan Legebiltzarrean Eusko Jaurlaritzaren aurrekontuei aurkeztutako osoko zuzenketak atzera bota ditu EAJaren eta PSren gehiengoak, EH Bildurekin itxitako akordioari esker. PP Ciudadanosek Elkarrekin Podemosiuk eta Voxek aurkezturiko osoko zuzenketak ziren. Oposizioaren ustez ez direlako Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak behar dituzten aurrekontuak. Estos presupuestos creemos que representan otra oportunidad perdida. Consideramos que son timoratos y escasos. EH Bildurekin hainbat konpromiso eta 253 milioi euroko balioa duten aldaketak adostu ondoren iritsi da akordioa. Tramitea hau gaindituta abenduaren 23an onartuko du Euskal Legebiltzarrak 13.000 milioi euroko aurrekontua.
Lan gatazketan aldiz, iragarria zen jada Gotxone Sagardui osasun sailburuak, esan du premia berezirik ez duten lehen mailako arretako kontsultak atzeratuko direla, erabakia kaserrea. Eragin eta protesta egitera bultzatu du ESK sindikatua. Bertako kide Imanol Rodríguez izan da gaurko magazinean gertatutakoa azaltzeko, entzun dezagun. Guretzako erabaki okerra da, ditugun beharrei kontra egiten dion erabakia. Inbertsioa gehien falta dugunean, murrizketekin datoz. Eta oso ahul dagoen lehen arretari beste kolpe bat ematean. Praktikan horrek zer esan nahi du, patologia kronikoak dituzten milaka pertsonek beste bine ere osasunerako eskubidea mugatuta ikusiko dutela. Nazioarteko gaiei helduta berriz, gaurtik legezkoa da marihuana kontsumitu eta hastea Maltan. Neurria onartu duen Europako lehen herrialdea bihurtu da horrela arauak, baina baditu mugak ere. Norbanakoek ezin izango dituzte 7 gramo baino gehiago eraman eta etxean gehienez ere 4 kalamu landare hazialko dituzte. Horrez gain, debekatuta egongo da jendaurrean edota aurren aurrean erretzea. Bestalde, gaurko magazinean, Libia Eusko Jaurlaritzako gizarte politiketako sailburu ordea izan da gonbidatu nagusi giza. Izan ere, Euskadiko enpresari gazteen saria eman zuen Bart Gasteizen Beatriz Artolazabal sailburuak. Hain zuzen ere, kultura sektoreko emakume enpresaburu gazte saria. Hala, sektoreko emakumeen parte hartzea izan du Libiak izpide. Gero eta papel handiagoa daukagula eta gero eta emakume gehiago ikusten ditugula sari hauetan eta beharrezkoa da. Dano dakigu, urratsak ematen ari garela, baina oraindik hainbat arlotan oso atzera gabiltzala eta oraindik argazkietan oso nabari dela enpresa baten zuzendaritza kontseilua edo beste hainbat arlotan ere, baita politikan ere batzutan agertzen dira gizonezkoak bakarrik eta nik uste dut pixkanaka urratsak ematen ari direla. Eta gaiaz aldatuta gaur Bilboko Alde Zaharreko 3 familia etxegabetu dituzte. Zehazki zonaldean hainbat etxebizitza dituen jabe batek Herribera Bederatziko eraikina erosi eta alokairuen prezioa igo eta gero gaurkoa ez da kasu isolatua hala. Etxebizitza sindikatuak Bilbon eginiko agerraldian ohartarazi duenez, urteak dira auzoak, kaleak eta bizitzak salgai jarri eta merkantzia bihurtu direla. Bilboko Alde Zaharreko 3 familia etxegabetu dituzte. Kaleratzea burutu da gainera, eraikinaren jabe berriak alokairu kontratuak bertan bera utzi dituelako. Hala, Herribera Bederatziko auzokideek eta AZET etxebizitza sindikatuak prentsaurrekoa egin dute zonaldeko bizilekuen espekulazioa salatze aldera. Izan ere, udan bai bizilagunak bai sindikatua, jakitun izan ziren Alde Zaharrean hainbat etxebizitza dituen jabe batek eraikina erosi zuela, eta etxelagunek azaldu dute helburu argi batekin jabetu zela eraikuntzaz, batik bat bizitokien balioa handitzeko eta alokairuen prezioa igotzeko. Jabe berria helburu argi batekin iritsi da auzora, etxebizitzen balioa handitzea, eta ordaintzen genituen alokairuak errenta altuagoengatik ordezkatzea. Eta bere planetan noski auzokideok soberan gaude. Horiek horrela etxebizitza eraikin horretan hamarkadak bizitzen egon diren 5 familietatik 3 gaur alde egin behar izan dute. Horregatik agerraldia egin dute Herribera Bederatziko bizilagunek eta AZETek. Ohartarazi dute gainera etxegabetzeko modu asko daudela, besteak beste alokairuaren errenta igotzea eta agindu judizial barik mehatxuka etxetik ateratzen saiatzea. Etxegabetze sotilak dira, oharkabean pasatzen direnak, impunitate osoz gauzatzen direnak, eta instituzioen babes osoarekin exekutatzen direnak. Baina gaurko kaleratzea ez dela kasu isolatua nabarmendu dute. Horregatik etxebizitzaren afera estrukturala dela aitortu dute eta auzokideek zein AZETek main gaineratu dute espekulazioa klase desjabetuen kontrako erasoa dela eta instituzioen konplizitatearekin ematen dela. Honetan,
Horrelako operazio espekulatiboak ez dira soilik eskrupulorik gabeko jabe maltzurren maniobra individualak. Etxe bizitzaren auzia arazo estrukturala da, eta klase jabedunaren estrategia orokorrago baten baitan kokatu behar dugu. Klase desjabetuen kontrako erasoaldia dena eta instituzioen konplizidadearekin ematen dena. Bi familia bizi dira oraindik Herribera bederatziko eraikinean, hala sindikatuak bi eskaera argi ditu jabetza berriarentzat. Batetik auzokideek lehenengo jabearekin sinatutako kontratua errespetatzea, eta bestetik eraikina eraberritzeko obra guztiak egongo bizilagunekin adostea. Eta albistegia bukatu baino lehen kiroletan Eurokopako kanporaketen faseari ekingo dio Lointek Gernika Bizkaiak gaur arratsaldean Kukuroba talde turkiarraren aurka. Eurokopako kanporaketen faseari ekingo dio Lointe Gernika Bizkaiak gaur arratsaldean Kukuroba talde turkiarraren aurka. Multzoen fase zaila izan dute bizkaitarrek, eta bi norgehiagoka irabazita 3. sailkatu da Mario Lopezen taldea. Horiek horrela multzo buru bat egokitu zaio Gernikari lehen kanporaketan. Aurreko fasean lehia guztiak aixe irabazi dituen Kukuroba taldea hain zuzen. Estatu Batuetako emakumezkoen NBA ligatik pasatako 7 jokalari ditu talde turkiarrak, txapelketako talde indartsuenetarikoa da beraz. Hala ere, etxean jokatuko dute joaneko partida Gernikarrek, eta maloste betetzea espero dute. Horrek taldea lagunduko duela uste dute jokalariek, naiz eta txapelketa honetan etxean jokatutako 3 partida galdu dituzten aurten. Jokalariak zainzaleak, beraz, lehen garaipena ospatzeko gogoz egongo dira. 4. urtez jarraian lortu du Lointek Gernikak Europako multzoen fasea gainditu eta kanporaketetarako sailkatzea, eta eskarmentu hori ere lagun izango duten Mario Lopezen neskek. Gainera, multzoen fasean partida oso itxiak jokatzera ohitu dira, puntu gutxiko aldeaz irabazi eta galdu dituztenak. Turkiarrek aldiz erraztasun handiakoz gailendu zaizki aurkariei 6 partiduetan, eta lehiakortasun horretara ohitu gabe egon daitezke. Hori baliatzen saiatuko da etxeko taldea. March Roundtree eta Lashan Hicks gabe jokatu beharko dute, eta deialdia Arrobiko Paule Loroño gaztearekin osatu du prestatzaileak. Kultur kontuetan berriz, zeinen ederra izango den fest lelopean jaialdi berezi bat antolatu egin du Zetak taldeak. Zeinen ederra izango den. Zeinen ederra izango den fest jaialdia aurkeztu du Zetak taldeak. Peio Reparazek zuzentzen duen proiektuak iragan urtean iragarri zuen jaialdia egiteko asmoa, eta lekua eta kartela argitu gabe ere, jada 2000 sarrera zituen salduak ekitaldiak. Atzeratu behar izan zuten, eta orain parte hartuko duten zenbait talde jakinarazi dituzte antolatzaileek. Zetakekin batera, Gatibu, Iseo Andodo Sound, Zo, ETS, Maria Arnal y Marcel Bagués, Los Chicos del Maíz, Sua eta Adriana Gaulter ere arituko dira, oraindik baieztatzeke dauden beste zenbaitez gain. Ekitaldi erraldoia izango dela iragarri dute, Barakaldoko beken datorren urteko apirilaren 2 ospatuko dena. Bien por alejar el mal, mediocridad de manual, pobreza espiritual, mundu guztiarentzako topagune bilakatu nahi dute jaialdia. Herri txikia izan arren, Euskal Herrian horrelako gauza handiak egiteko gai garela erakusten duen erakustaldi bat izango dela adierazi dute antolatzaileek. Euskal Herriko urteko musika eta gizarte ekitaldi nagusi bilakatu nahi dute jaialdi berezi hori. Esan bezala, Zetak taldeak antolatzen du, Panda Artist Management enpresarekin batera eta Bizkaiko Foru Aldundiaren babesarekin. Hala, zenbait talde parte hartzaile eta ekitaldiaren data eta lekua iragartzearekin batera, urteroko zita bilakatzeko asmoa ere agertu dute antolatzaileek. Jendea ohitu dadila, apirileko lehen larun bat guztietan lagunekin hitzordu bat izatera. Gu zorionekoak, gordetako ametxen kutsa irekia.
Eta gaurko albistegiarekin amaitzeko musika proposamen batekin utziko zaituztegu. Thatchers taldearen bihotz model kantua da jarraian entzungo duzuena. Ez mugitu, horren bueltan elkarrizketari irekiko diogulako tartea orain arte. Gabon, berriro Bizkaiko autoeskoletako langileek asteazken honetan salatu egin dutenez sektoreko patronalak negoziazioak desblokeatzeko proposamenik egin gabe. Jarraitzen duela sindikatuak deituta kotxe karabana bat egin dute gaurkoan Bilbo eta Barakaldo artean 2010etik berritu gabe dagoen hitzarmen bat berritzeko. Horren inguruan aritzeko gurekin dugu pandaiaren beste aldean Leire Sangroniz, ELA sindikatuko arduraduna. Gabon, Leire. Gabon. Gabon, Leire. Hilabete honetan 5 egunetako greba antolatu egin duzue, baina greba hau aurretik datorrezta. Konta eguzu nondik datorren eta zer eskatzen duzue? Bale, mobilizazioekin eta greba egiten hasi ginen ekainan. Eta hortik ona egin dugu 22 egun greba. Izan dugu 12 mahai negoziatzailea. Eta orain arte, eskaintzen duena patronalak bakarrik da IPC igoera. Egon dana, hori markatzea oinarrizko soldatan. Da guk eskatzen duguna da, pixka bat
dignifikatzea eta gure langileak prekarietatetik ataratzea. Bai, gaur egun daukaguna da irakaslea izan da, oinarrizko soldata da 1.000 eurokoa. Eta adibidez, administratzailea bazara, sekretaria modukoa edo, baina auxiliarra izan da, badaukate oinarrizko soldatan 850 euro. Bai, orduan, hori da, esango nuke eskaera nagusia, baina ez da bakarrik hori, baita ere, gu daukagun lana, ez gara konsideratzen gidari moduan, bai, autoeskoletako irakasleak, eta halako gauza gertatzen direnez, baita ere eskatzen dugu aurre jubilazioarekin zeo zer egitea, eta murrizketa bat egotea auxiliarren kasuan orduetan, haiek egiten dute astero 40 eta guk egiten dugu 35, baina nik esango nuke arazo larriena dela oraindik mugitzen dela diru famatu hori, beharrezko izaten dela guretzat askotan ordu estrak egitea, ze bestela ezinezkoa da hilabete amaitzea eta horretarako ordaintzen digute hori, diruarekin. Bai, eta orduan nahi duguna, eskatzen duguna da erregularizatzea gure sektorea. Eramaten dugula 11 urte soldata izoztuta, bai? Eta, oinarrizko soldatak esan ditudanak, lotsagarria dira gaur egun. Eta borroka honekin egoerak hobera egite aldera, zer nolako hitzarmena bilatzen duzue? Bilatzen dugun hitzarmena da, pixka bat dignifikatzea gure soldatak, eta baita ere, esan dudana, bai, amaitzea praktika hauekin, bai, beste mendeko praktikak izaten direla. Eta amaitu nahi dugu horrekin, jartzea dana izan behar den moduan, beste lantokietan egiten duten moduan. Eta gainera uste dugu beharrezko izango dela baita ere gure sektorea aurrera eramateko, bai? Beharrezkoa izango dela eta ez bakarrik langileentzat, baizik eta enpresentzat, bai, zer dituzten praktikak ez dira bidezkoak. Eta, zuen ustez, noiz ailegatuko dira aldaketa horiek, hau da, non dago blokeoa akordio hori edo akordiora ez iristeko? Gertatzen dana da distantzia handia daukagu gure artean, guk proposamen desberdinak egin dugu, baita ere markatu dugu zeinek izan behar diren pausoak edo gure posturak edo gure jarrerak hurbiltzeko, eta orain arte uste dugu patronalak egiten dana da pixkat jolastea alkansantzio, bai? Hauek se bajaran del burro, eta ez da gertatuko. Bai, egia esateko, igual ez gaude guztio greban, zoritxarrez badaude langile batzu joaten direla lan egitera, baina gaudenok indar sentitzen gara, pentsatzen dugu gainera merezi dugula, eskatzen dugula da bidezkoa, eta jarraitu egingo dugu bide honetan. Espero dugu, momentu batean haiek baita ere konsideratzea arrazoi daukagula. Noiz, ez dakigu hori igual apabiko presidenteari galdetu beharko dio, Iñigo Montenegrori. Eta orain nekea aipatu egin duzula, nola daude langileak pixkate fokua pertsonengan jarrita, grebara begira baikorrak daude? Egunaren arabera, bai, greban egotea nahiko gogorra da, gero bakoitza dauka bere egoera pertsonala, dirua beharrezkoa da aurrera eramateko bizitza, baina hain argi daukagunez gure eskubideak direla, bai, eta gure taldea dago oso estua, harreman oso onak ditugu eta egin dugu, eta indartsuak gaude. Indartsua gaude eta jarraitu egingo dugu jotake irabazi arte. Eta amaitzeko Leire hurrengo hilabetei begira ez bada akordioa iristen mobilizazioekin jarraituko duzu edo zeintzuk izango lirateke hurrengo pausuak? Hurrengo pausoak erabakitzeko gure ideia da orain gaude aste honetan, aste hau pasata gero
begirada bat ematea, eskatu diogu patronalari gure proposamenari erantzun bat emateko idatziz, eta horren zain gaude, olentzeroari eskatu diogu zeozer jasotzeko alde horretatik, eta pentsatu egingo dugu, baina bai jarraitu egingo dugu borrokatzen lortu arte. Nola? Pues auskalo, bai? Auskalo, baina urtarriletik aurrera jarraitu egingo dugu lortu arte, merezi dugulako, bidezkoa delako eta derrigorrezkoa delako dignifikatzeko gure lana. Eskerrik asko Leire eta animo borroka horretan. Bale, eskerrik asko zuei. Agur. Agur. Eta zuek ez mugitu, publizitatera joango gara eta bueltan solasaldiari ekingo diogu orain arte. Amaikak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera amaikari. Aukeran, amaika. Flipatxo! Kakingarria. Irakurri duzu? Ordu esan. Hau bai bifatu. Aragia, literal. Ze ona. Irizpidea duzulako, giroan zabiltzalako, berria, zuk badakizulako. Bai, irratia. Naiz irratia. Irratiak, iraganetik baino etorkizunetik baitu gehiago, herri honek bezala. Horregatik gu, etorkizuneko irrati bat prestatzen hasi ginen. Entzun dugu gure podcastekin erritmo onean txukuntzen duzuela etxea. Badakigu autoan entzuten gaituzuela, oinez, autobusean edota tabernan. Informazioa guretzat ezinbestekoa da, eta badakigu zuei ere etxetik informatuak irtetea gustatzen zaizuela. Gehiago flipatzen duzuela gure adituen playlistekin, aplikazioen algoritmoekin baino. Anitzak zarete, eta hemen denontzako dago tokia. Horregatik guztiagatik, naiz irratia, musikan, entretenimenduan eta informazioan oinarritzen da. Baina batez ere, zuek guztiongan, elkar ulertzeko modurik onena baita, elkar entzutea. Neskak badakigu nola egin. Lasaietako gela zelaira. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Ixo, hemen nerea gaitza. Blokeatuta segi. Aurrera! Eman egurra! Euskara, bihotzetik Espainietara. Tituluak nahi dituzu. Ez izan monarkikoa, ez jo zertzuelara, ez dauka emeriturik. Ega first eta abar baian bai online you. Baian bai online. Sistema de masa, ikasten duzulako zeure kasa. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Amaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, Amaika egin. Amaika Fundazioaren babesle egin nahi duzu? Sartu amaika.eus bat izan Amaika egin orrialdera eta osatu formularioa. Oso erraza da. Zein ekarpen egin nahi duzun aukeratu ondoren, eskatzen diren datu pertsonalak jarri eta baldintza legalak onartu besterik ez duzu egin behar.
Hamaika Telebistako informazioa jaso nahi izan ezkero, onartzen dut Hamaika Telebistako informazio komertziala jasotzea ere klikatu, eta bidali. Telebista ezberdin bat egitea posible delako. Bat izan, Hamaika egin. Gabon bagaude solazaldian, gaur Miguelekin, Gabon, ondo torri. Eskerrik asko gurekin egoteagatik eta garraian lehenengo gaiari helduko diogu, nola ez, COVID ziurtagiriaren aferari. Gaur Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak baimena eman du hau eskatzeko aire zabaleko espazioetan edo, ez barkatu leku itxietan, baina aire zabaleko kirolekitaldien salbuespena ezarri du ere. Atzo Hugo Mayor, Ikerbaseko ikerlaria egon zan gurekin eguerdian, eta horren inguruan aritu egin zen, entzun dezagun. Badakigu, birus honi aurre egiteko ahal eta neurri gehien jartzen badira ekidituko dela, bere edapena. Baina, hori esan da ere, badakigu ere, txertatuok ez degula guztiz ekiditzen kutsatzeak, eta orduan hor ere transmisioak badirela, orduan, badauzka arista ezberdina honek. Hugok esan du, neurriak bai, baina hauek ez, ados horrekin zer deritzozu horren beharketari? Nik uste dut pandemia kontrolatzeko tresna ezberdinak ditugula, ezta? Eta horien artean, esango nuke momentu honetan nagusiena, txertaketa bera dela. Eta Espainiar estatua, esango nuke Portugalekin batera uste duela, Europako herrialdeak non txertaketa tasa altuena dagoen, orduan. Horrelako neurri bat martxan jartzea, helburua izanik batez ere txertaketa tasa handitzea, ez dio zentzu asko ikusten zergatik, pasaportea edo agiria bada beste tresna bat, eskuartean izan dezakeguna, baina kalte ordain edo ondorio asko ditu. Eta baina artean batez ere kontrol sozialaren aragotzea. Honek ez du esan nahi, gaur egun guztio dugu mugikorra, guztio kontrolatuta gaude, horrek ez du esan nahi agian kontrol soziala asko areagotuko denik, zeratu horiek badituzte dagoeneko bai estatu bai enpresek haien eskura, baina larriena uste dut hemen dela pertsonok edo norbanakoak neurri horiek nola metabolizatzen ditugun eta nola barneratzen ditugun ohiko neurri bezala edo neurri normal bezala. Eta albokalte hori edo efektu hori ikusita uste dut COVID ziurtagiria badela nolabait eraso bat eskubide horiekiko. Hala ere, jarri behar ditugu nire ustez bestelako estrategia batzuk txertaketa handitzeko eta apur bat ikuspegi sanitari batetik zaintza kolektiboari ere irtenbide bat emateko. Eta hor, dagoeneko irakurri dut egin dela ikerketa bat Danimarkan, eta aipatzen da nola Danimarkan pasaportea edo agiria aktibo jarri zenean, lehenengo asteetan txertaketa kopurua handitu zen, baina hurrengo asteetan gertatu zena zen arrakala bat sortu zela apur bat txertatuen eta ez txertatuen artean. Zergatik, ez txertatuek ikusten zutelako kohertzio neurri bat bezala edo behartuta zeudela hori egitera. Eta uste dut horrelako politika publikoak arakatzerak orduan kohertzioa baino gehiago adostasuna bilatu behar dela eta agian sedukzioa edo behintzat konsensu minimo bat. Eta Euskal Herriari begira nola uste duzu dagoela gizartea? Nik uste gizartean nahiko kontzientziatua dagoela afera honetan, eta hor dauzkagu txertaketa tasak, eta oro har neurriak betetzen ari dira. Eta esan dudan bezala, pedagogia politikoa egin behar da, administrazio publikotik eta osasun saietik batez ere. Eta zuzen ere pedagogia politikoa egitea da Osakidetza bezalako instituzio publiko bat indartzea, lehen arretako zerbitzua indartzea, eta arakatzaileen kopurua indartzea hor ikusi genuen 4.000 arakatzaile bakalera bota ziren honen dela hilabete batzuk, eta ez diren berreskuratu. Eta osasungintza publikoa daukagun guzti zahulduta. Orduan pedagogia eta benetan apustu politikoa, nire ustez gehiago egin behar da horretan, eta zain beste kontrol sozialerako mekanismo batzuetan. Hamaikako telebistako lankideak egon dira Bilboko kaletatik horren inguruan. Galdezka entzun ditzagun euren iritziak. COVID ziurtagiria eremu itzietara zabaltzeko neurria indarrean sartu da. Hala, ziurtagiria eskatu ahalko dute ostalaritzako eremuetan, zentro sozio-sanitarioetan, zahar-etxeetan, kiroldegietan, kultur ekitaldietan eta espetxeetan.
Beti ere azken 14 egunetako intzidentzia tasa 100.000 biztanleko 300 kasutik gorakoa bada. Orain arte Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan ziurtagiria eskatu altzen, aizia eta dantza uztartzen dituzten establezimenduetan, pub eta taberna berezietan, eta 50 pertsona baino gehiago hartzeko baimena duten jatetzeetan. Hala, Hamaika Telebista Bilboko kaleetatik ibili da, COVID ziurtagirien inguruan herritarrek duten iritzia ezagutze aldera. Bueno, ni badekot, behar bada, ondo dau. Neurri guztiak ondo dauz, nire ustez. Nire iruditzen zait desproposito bat dela. Gauza bat da neurri sanitarioak egitea, baina iruditzen zait COVID pasaporteak ez daukala osasunarekin inolako zerikusirik. Honeko goratzen dit, orain dela gitxi, Igor Meltxorrek idatzi zuen mobidatxo bat, nola azokan egon zirela txandak, 1.200 pertsonako txandak, guztira 25.000 pertsona egon zirela, eta bien bitartean, anoetan bildu zirela Real Sociedad kontra Real Madrid, pues akit 37.000 persona, eta bar, iruditzen zait oso selektiboak direla movida hauek, eta ez direla egiten benetan osasun neurriengatik, baizik eta ekonomikoki ere interes horiek bilatuta egiten direla. Aquí nos hemos vacunado todos, entonces la vacuna al final pensábamos todos, ¿no?, que era un poco la salvación o la cura de todo esto, ¿no? Y al final pues creo que no ha valido de mucho. Nire iritzia da dokumentazioa bakarrik eskatu dezaketela ertzainak, eta horretarako ikasten dute arkauten edo dena dela. COVID ziurtagiria musukoa edukiaren muga. Pandemia hasi zenetik Eusko Jaurlaritzaren kudeaketaren inguruan ere galdetu die Hamaika Telebistak herritarrei. Danak edozer pertsona, edozer instituzio, ante lo desconocido egiten du nahi duena, nahi eta alduena. Beste pandemia badago, segurazki hobeto egingo dut. Podido superar una vacuna, yo creo que al final solo están buscando métodos que al final solamente nos están haciendo prohibir, o sea, nos están cohibiendo hacer cosas, ¿no? Al final, yo creo. Nik uste dute dabizela Amazonia zeharkatzen, orduen ez dakizie, inop ez daki. Ni enaz ez dekot argudiorik esateko txartoin jauenik, ez osoin ondo dauenik. Zait, ez diztuztela eukin interes komunak edo jendearenak begipuntuan, baizik eta izan direla asko zere gehiago ekonomikoak, orduan nik esango nuke Jaurlaritzak ez duela oso ondo jokatu. Iritziak iritzi, koronavirusaren izurriaren goraldi betean kokatu behar da COVID ziurtagiriaren edapenari buruzko afera. Izan ere, marka guztiak hautsi dituzte azken asteotako positibo kopuruek. Eta oraingoan gaia zaldatuz, gaurkoan Ernai Gazte Antolakundeak eta SPC herrialde katalanetako ikasle sindikatuak adierazpen bateratu bat plazaratu dute Castells lege gisa izendatu dutenen kontra hotz unibertsitateko elkar bizitza legearen eta unibertsitate sistemaren lege orokorraren aurka. Horren inguruan aritzeko pandearen beste aldean dago Nikole Ziarrusta Ernaitik. Gabon, Nikole? Gabon. Nikole, konta eguzu Ernaik eta SPC-koek lege hori desobeditzeko deia lusatu egin duzue. Zeintzuk dira arrazoiak? Bai, guk salatzen dugu orokorrean lege hauek badatozela egungo unibertsitate eredu baten sakontzera, unibertsitate neoliberalaren sakontzera, eta beraz, privatizazioan eta merkantilizazioan sakontzeko lege batzuk direla, Espainiako Unibertsitate Ministerioak adostasun lege gisa aurkeztu zuen, baina unibertsitateko hezkuntza komunitatearekin adostu gabeko lege bat da, ezta? Bai, hau elkarbizitza legeari dagokionez, uste dugu benetan ez dela lege hau hezkuntza komunitatearekin eztabaidatu eta eztabaidatu baldin bada Espainiar estatuko marko oso zentralista batzuetan eginikoa dela uste dugu, eta ez benetan hezkuntza komunitateak behar duen zabaltasun horretan eztabaidatua. Eta oraindik gutxiago euskal hezkuntza komunitatearekin, Zuek zeuek esan duzue gainera demokrazia bai, baina manifestazioak debekatu, elkartasuna oztopatu. Nola da posible hau? Bai, elkarbizitza legeak egiten duena da, ez du esaten bere horretan oztopatuko dituenik mobilizaziorako eta eztabaidarako espazio desberdinak, baina egiten duena bada erregimen disiplinatorio berri bat ezarri,
Eta, erregimen disiplinatorio berri honetan, badaude falta batzuk, 3 mailatan klasifikatzen diren falta batzuk, oso larriak eta arinak liratekenak, eta horrei jartzen zaizkie bakoitzari beren zigor batzuk, ez? Eta adibidez, aipatzearren, falta larrietako bat izango litzateke unibertsitateetako osasun neurriak ez betetzea. Eta falta larrientzako zigor proposamena 3 urtetarainoko unibertsitatetik kanporaketa litzateke. Ulertzen dugu hau neurri gabea dela eta orokorrean egunokotasunan ez dela ezarriko, baina momentu puntualetan ezarriko dela eta momentu puntual horiek izango dira ikasleari antolatzen denean eta ekintzaren bat proposatzen duenean, ez? Beraz, pentsatzen dugu elkarbizitza legea orokorrean elkarbizitzarako eta gatazken konponbide demokratiko baterako bidea baino errepresio politikorako tresna bezala erabili aldutela. Eta beste behin, Nikole, merkantilizazio eta pribatasuna bultzatzen duen beste lege baten aurrean gaude, horiek dira zehatz-mehatz atzean dauden interesak, ezta? Bai, hau losuri dagokionez, unibertsitateko erreforma berria dela eta unibertsitateko erreforma berri honek planteatzen dituen logikak pentsatzen dugu badirela orain arte izan diren logika berdinak orokorrean, ez? Hasieran esan dut, baina unibertsitate neoliberal horren logika berdinak, ez? Hau diot eta losun bertan ematen du badagoela unibertsitate pribatuaren, ez kontrako, baina kezka bat, unibertsitate pribatuen boterearen inguruko kezka bat, baina gero planteatzen duen publikotasun ereduan ez da benetan errotikako aldaketa bat ematen merkantilizazio eta privatizazio horrekiko, ez? Hau da, planteatzen duen publikotasun eredua ustua dago nolabait. Eta biharko egunean, Nikole, mobilizazioak egingo dituzue horren arira, ez da? Bai, hori da. Guk Ernaitik mobilizazioak deitu ditugu 3 kampus desberdinetan, Gasteizen, Leioan eta Donostian hemen Ibaetan deitu ditugu, eta mobilizazioak ez ezik, biharkoa desobedientzerako eta ikasle borrokarako egun bat izango dela aipatu nahiko nuke, ez? Egun guztiko edo goizean zeharreko ekimenak egongo dira, propaganda ere bai, eta hori gero 12etan mobilizazioak. Besterik gabe, Nikole, mila esker gurekin egoteagatik eta gure galderak erantzuteagatik. Zuei, eskerrik asko. Agur. Eta guk geukamen platoan Osakidetzaren egoerarekin jarraituko dugu solazaldia, Mikel ondo ikusten baduzu. Izan ere, larriak ez diren lehen mailako arretako kontsultak etenda. Aurkitzen ditugu gaurko magazinean, Imanol Rodríguez, ESK sindikatutik horretaz aritu eginda. Ikus ezagun. Guretzako erabaki okerra da. Ditugun beharrei kontra egiten dion erabakia. Inbertsioa gehien falta dugunean, murrizketekin datoz. Eta oso ahul dagoen lehen arretari beste kolpe bat ematean. Praktikan horrek zer esan nahi du, patologia kronikoak dituzten milaka pertsonek beste bine ere osasunerako eskubidea mugatuta ikusiko dutela. Non dago, Mikel, larritasun hori neurtzeko marra? Larritasuna neurtzeko marra ikusiko dugu nik uste dut hemendik urte batzuetara. Azken finean hemen daude 2 paradigma osasuna ulertzeko. Alde batetik edo da aurretiaz lantzen den osasuna, hau da komunitateekin bat egiten duena, eta gaixotasunak sendatzean baino gaixotasunak ez ematean oinarritzen dena. Eta bigarren paradigma da, eta horretan sakontzen ari gara, behin gaixotasunak egonda, hori sendatzera bideratzen den osasungintza publikoa edo pribatua, Eusko Jaurlaritzaren kasuan ere. Lehen esaten nuen, ez? Covid-a borrokatzeko eta gainditzeko behitugu tresna ezberdinak, eta nagusina txertaketa baldin bada, esango nuke bigarren nagusiena badela osasungintza publikoa, eta batez ere lehen arretako zerbitzua hor detektatzen direlako benetan, bestelako gaixotasunak eta baita COVID-aren inguruko gaixotasunak. Eta horrez badago politika publiko indartsu bat, ez badago benetan indartze struktural bat horren gainean, nekez egingo diogu aurre bai COVID-ari eta bestelako gaixotasunei. Eta askotan esaten da, horrelako murrizketak edo horrelako egoerak, eta esekako kideak ere esan du,
ez dira soilik COVID-aren ondorioz ematen. COVID-a baino lehen ere murrizketak egon bat zeuden. Gogoan izan behar dugu adibidez, Bilboko anbulategietan, eta suposatzen dut beste hiriburuetan edo herrietan, bai Gabonetan eta bai Udan, opor garaia denean, anbulategiak arratsaldeko 5etan izten zirela, eta 8etan. Edo bestela ere ikusi dezakegu nola Deustuko, paka edo atentzio jarraituko gunea itxi zuten gauez. Orduan, badago nola baiteko tendentzia bat osasungintza merkantilizatzeko, etekin ekonomiko ateratzeko, baino baita ere, osasunaren inguruko paradigma horretan, benda edo senda bidea gaixotasunaren ondoren jartzeko eta ez lehenago. Bai, zuke komentatu egin duzu pandemia baino lehen bebai grebak egon ziren osasungintzan, orduan arazoa askoz bezakonagoa da, ezta? Badirudi gaurko zera bat dela, baina askoz be aurretik datorren zeu zer da. Asko sakonagoa da, aurretik ere murrizketak ematen ziren, eta ez bakarrik murrizketak dagoeneko aktiboa den zerbitzuetan, baizik eta SK-ko kidea izan dugunez hemen, SK ere eta Lab ere daude sartuta salaketa batean, OPetan edo enplegu publikoko prozesuetan ere ikusi dezakegula entxufismoa nahiko ohikoa izaten den Osakidetzaren baitan. Eta hau da, nolabait, aldebiko joera bat, alde batetik ikusi dezakegula osasungintza publikoaren eremua uzten ari den, bai partida ekonomikoetan, bai inbertsioetan, bai pertsonalean eta bai horrelako murrizketetan, eta indartzen ari den osasungintza pribatua, adibidez Europar funtsekiko Eusko Jaurlaritzak aurkeztu duen proiektuan, badago osasun berri izeneko proiektu bat, non osasungintza pribatuko agente, enpresa eta bestelakoek parte hartze zuzena daukaten, eta azken finean, etekin ekonomiko bat atera nahi duten hortik, edo Bilbonera ikusi dezakegun, nola IMEK-uri eman zitzaion luxuzko posizio bat, edo luxuzko horrelako orube bat, hemen deustun bertan, orduan. Badago hor, nolabaiteko politika kontrasango hor bat, esan dezakegu COVID-ak diskurtso ofizialetan lehen lerroan jarri dituela osasungintza, zaintza eta bestelako paradigma batzuk diskurtsiboki, baina gero politika publiko errealetan hori ez da antzematen edo ez du inpaktu zuzenik. Hori zen galdera, ezta egoera sanitarioa oso latza da momentu honetan, eta olako politika ikusten ditugu, orduan beste behin nabaritzen da osasuna ekonomiaren azpitik geratzen dela, ezta? Berriro ere paradigma berdinean sartuta gaude. Eta aurretik aipatu nahi nuen, hor Eusko Jaurlaritzarekin, Eusko Jaurlaritzak aurkeztu dituen aurrekontuetan eta EH Bilduk onartu dituen aurrekontu horietan, badago partida berezi bat lehen arreta indartzeko. Baina esango nuke lehen arreta indartzeko partida hori ere badela, nolabait nahiko koiunturala. Eta neurri estrukturalak ez badira hartzen, bestelako paradigma batzuk ez badira indartzen, nek ez aurrengo zaio horrelako pandemia bati. Eta kongoan hartu behar dugu, hau badela lehenengo pandemia, baina esaten ari direla horrelako fenomeno mundialak geroz eta gehiago emango direla. Eta zure ustez zeintzuk izan beharko lirateke neurriak, inbertsio gehiago adibidez? Nik uste dut inbertsio gehiago, batez ere osasungintza publikoaren aldeko apustu garbi bat egitea, eta apustu garbia egiteak esan nahi du inbertsiorik ez egitea osasungintza pribatuan, eta gero inbertsio horretan, aipatuko nuke ere kontratazio politika handitu behar dela. Lehen esan dut, 4.000 arakatzaileek kalera bota ziren, eta gaur egun ez dira berreskuratu. Eta arakatzaileek ez dute behar ere osasungintzaren inguruko horrelako estudio, horrelako formakuntza zehatzik, baizik eta edonorrez, baina formakuntza minimo batekin arakatzaile izan zaitezke. Eta gaur bertan ere atera da notizia, non OPE berriak konbokatuko diren, 3.000 eta piko postu konbokatuko diren, eta hor ez dago politika publiko erreal bat lanpostuak handitzeko, baizik eta reposizio tasa ari da onartzen, hau da, jubilatutako eta dagoeneko erretiratutako langileen ordez, kontratatu beharreko langileak, ez dago horrelako inbertsio espansibo bat edo aurrerakoi bat. Eta, komentatu egin duguna, murrizketa hauek eragina zuzena izango dituzte adibidez, gaixotasun kronikoak dituzten pertsonetan. Orduan, areagotu egingo dira, adibidez, Imanolek komentatu du guerdian, osasun desberdintasunak, adibidez. Klase desberdintasunak hor argi eta garbi ikusten dira. Nork ordaintzen du osasungintza pribatua? Nor da osasungintza pribatura? Azkenean, ordaindu dezakenak, ez? Nork erabiltzen du osasungintza publikoa batez ere auzo langileetan? Ordaindu ezin dezakenak bestelako tratamendu bat. Eta horrelako eredua ikusi dezakegu adibidez osasun mentalaren kasuan. Osasun mentalean oso argia da, edo dentisten, edo hortzen kasuan.
Horrelako, ez dut esango gaixotasunak, baina horrelako fenomenoak edo ez daude oso ondo kubrituta osasungintza publikoaren partetik. Beti ere ulertu delako osasungintza pribatuaren apur bat eremua dela edo hortik kudatu direla. Eta hor benetan ikusten da nola arrakalak oso handiak diren eta ez dagoen politika unibertsal bat horrelako gaixotasunei edo kezkei edo horrelako egoerei aurre egiteko. Eta nola lotu liteke hori, adibidez? Orain arte, etekin eremuak izan diren esparruak edo negozio pribaturako esparruak benetan politika publiko bihurtzen eta publikotasun hori bermatzen. Osasun mentalaren kasuan, adibidez badago orain nolabaiteko olatu politiko, kultural eta inkluso ideologiko bat, eskatzeko benetan osasun mentaleko langile gehiago kontratatzea eta hori benetan Osakidetzaren parte izatea edo tokian tokiko osasun agentziaren parte izatea. Aurreko irakurri nuen adibidez, 100 eurotatik soilik 5 euro bideratzen direla osasun mentaleko bai unitatetara, langilea kontratatzera eta bestelako baliabidetara. Eta hori ikusten da oso argi nola badauden, supuestamente, esparru batzuk osasungintza publikoak bermatzen dituenak, geroz eta gutxiago hori ere esan behar da, eta nola dauden esparru batzuk, osasun publikoak orain arte bermatu ez dituenak, eta ez daukana borondaterik, inkluso bermatzeko. Edo ikusi ezakegu ere, nola COVID-ari aurre egiteko tresnetan edo bestelako baliabideetan, Osakidetzak asko tardatzen duenez deitzen jendea, frogak egiteko, PCR-ak egiteko, antigenoak egiteko, nola jendea doan farmazietara euren antigeno propioak erostera. Horrek ematen du, afera koiuntural bat izan daitekela, baina horrek ere erakusten du, nola azkenean bakoitzak asumitu behar dituen osasungintza publikoaren edo osasun komunitarioaren erpin ezberdinak. Eta horren arira, lehen irakurri egin dut, adibidez, beste adibide bat dala jendea nolatan dagoen orain COVID ziurtagiriaren aferarekin edo pixkatitzuta edo, jendeak ahaztu egingo duela osasun publikoaren egoera. Beste erraminta moduan ikusten duzu bai? Nola erraminta moduan, ze zentzutan? Erraminta politikoa, jendea egoteko horre pixkat igual COVID ziurtagiriaren beharketa horretan edo murgilduta eta ahazteko edo beste alde batera usteko osasun publikoaren hori gertatu da, agenda publikoa zentratu da asko eztabaidatzean COVID ziurtagiria baiez, dikotomia horretan, eta nik uste dut eztabaida hori eman behar da, COVID ziurtagiriaren inguruko eztabaida publiko bat ez da eman. Eta uste dut kontrako arrazoi asko daudela, eta hori ere eman behar da. Baina, lehen esan duan bezala, tresna ezberdinak ditugu, eta COVID ziurtagiria da bat, baina garrantzitsuenak dira txertaketa eta osasungintza publikoa. Eta bietan arazoak ditugu. Txertaketan arazoak ditugu zergatik, hemen txertaketa bermatzen direlako, baina behin eta berriro esan dugu hau fenomeno global bat dela. Eta txertaketa ez bada ematen fenomeno global bat bezala mundu mailan, nekez aurrengo digula horrelako egoera bati. Hor arazo bat daukagu. Bigarren arazoa zein da, osasungintza publikoa baldin bada tresnara eginkorrena, ez badugu benetan mobilizazioa sustatzen, ez badugu benetan eztabaida publikoa sustatzen hori indartzaren inguruan, nekez ere aurre egingo diogu horrelako pandemia bati. Guztia zentratzen bada COVID ziurtagiria baiez, eta berriro diot uste dut eztabaida hori eman behar dela, beste bien inguruan ez dugu eztabaidatzen, eta ez dira benetan erabaki politikoak hartzen horien inguruan. Gizartean bebai lan hori egin behar dugu, ezta? Bai, uste dute agenda politikoa markatzen dituzten komunikabideak eta bestelako agenda mediatikoak askotan egoten direla oso tergibertsatuak edo interesatuak interes pribatu batzuen partetik. Eta ariketa hori ere gizartetik edo mugimenduetatik ere egin behar da apur bat eztabaida kokatzeko eta eztabaida bere termino egokietan emateko. 2 urte pasa dira ja, eta zuk uste oso gizartea pixkat esnatu egin dela horren inguruan? Nik esan nuke justu kontrakoa. Orain dela 2 urte, goratzen naiz pandemia hasi zenean, zegoela nolabaiteko kontzientzia komunitario, kolektibo bat, apuru bat horrelako egorei aurre egiteko, eta badago nolabaiteko neke bat. Eta neke horrek erakusten du ere, eztabaida horiei gaur egun termino erreakzionarietan erantzuten zaiela. Eta erreakzionarioetan erantzutea da norbanakoaren burua bakarrik salbatzea edo horren alde egitea. Txertaketan ere ikusi dugu nola askotan badauden diskurtso moralista batzuk non esaten den txertaketa soilik bakoitzaren ardura dela. Eta bai da bakoitzaren ardura eta erabakia, baina badauka dimentsio komunitario bat. Eta dimentsio komunitario hori ez dugu zentroan jartzen, bestelako neurriekin batera,
arazo komunitario edo kolektibo bati nekez aurre egingo diogu. Baina horre bai hezkuntza falta dago orduan. Hezkuntza falta eta lehen esan duana, badago ideien lehia bat, azkenean botere mediatikoek ere mediatizatzen duten hain zuzen ere, eta badago ere neke bat horrelako eztabaidak ematerako orduan, eta azkenean nik uste dut egiten dena da distortzio bat eragin eta bakoitza bere posizio egonkor horretan apur bat atzera egin edo gotortu. Eta benetan horregatik esaten nuen lehen, eztabaidak bere modu gordinean enkuadratzen ditugu eta benetan ematen dira kolektiboki edo bestela terabide individualek beti ematen die bide batez ere indartsuenei eta errekurtso politiko, ekonomiko eta sozial gehienen dituenei. Gizarte orokorrean zure ustez individualista da? Individualista baino gehiago, nik uste du badago dela struktura ekonomiko batean, non etekinak ez, eta apuru bat norbainaren onura lehenesten diren, eta eztabaida publikoa osasungintzaren bueltan guztiz loturik dago bestelako eztabaidekin. Azkenean, ezin dugu deslotu txertaketaren, osasungintza publikoaren, o bestelako pandemiaren inguruko bestelako eztabaidak gaur egun dugun gizartearekin eta gizarte ereduarekin. Uste dut hor, ariketa zintzo bat egin behar dugula, eta osasungintza publikoa bada nolabait klase arrakalak gutxitzeko tresna bat. Ez dira klase arrakalak erreproduzitzeko tresna bat. Hezkuntza publikoa bezala, badira klase arrakalak gutxitzeko tresna bat. Eta hor benetan, egon behar da parte hartze publiko bat eta iniziatiba publiko bat. Solasaldia amaitu baino lehen beste gizarte gai bat jorratuko dugu. Bilboko Alde Zaharreko erekin bat osorik erosi du etxe jabe handi batek eta Herriberako 3 familiek etxetik alde egin behar izango du operazio espekulatibo baten ondorioz. 5 familiatik 2 iraungitako alokairu kontratuak zituzten eta jabe berriak ez dizkien ez berritu epe laburrean alde egin eta bizitzeko alternatiba bat bilatu beharrean ikusi dira. Abenduan utzi beharko dute beren bizitokia zehatz mehatz. Gaurko magazinean telematikoki egon dira gurekin Nerea Alkorta bizilaguna eta Adur Etxegorria Set etxe bizitza sindikatuko kidea eta honela aritu dira. Egoera, aurre ikusita zegoen bezala, gaurko data gendeukan etxea utzi eta giltzak entregatzeko eta hori da egoera. Giltzak utzi ditugu, baina aurretik ze sindikatuarekin batera eta usokideekin batera, agerraldi bat egin dugu, pixka bat isilpeko kaleratze honen aurrean, publiko egiteko eta kalean gaudela, kaleratu egin gaituztela, esateko 19 urte, nire kasuan 19 urte ondoren. Horrelakoak entzutean oso erraza pentsatzean, non geratzen dira pertsona horien eskubideak, edo? Niri burutzen zaidan hemen Bertolt Brechten poema bat eta esaten zuena hiltzeko modu asko daudela, ez? Hiltzea da hiltzea zuzenean, edo gosez hiltzea, edo elikagairik ez ematea, etxerik ez ematea, eta paralelismo bat egin da, etxetik botatzeko modu asko daude, ez? Beste poema bat egin zintekeen esaldi horrekin, eta modu bat bada, modurik gordinena, non, ez? Desauzio bat edo etxekalaretza bat ematen den, poliziarekin eta bestelako errekurtso juridikoekin, baina etxekalaretza bat ere bada, bideoan aipatzen zena, alokairua igotzea, etxe bizitza duin baterako sarbiderik ez izatea, etxe bizitza parke publikorik ez izatea, eta bestelako fenomeno batzuk. Alde Zaharrean edo Bilboko Alde Zaharrean gertatzen dena, bada beste metropoli eta hiri handietan gertatzen dena, eta da fenomeno oso argi bat, da ohiko edo bizi guztiko bizilagunak botatzea auzotik, eta errentagarritasun ekonomikoaren izenean eta espekulazioaren izenean alokairuak igotzea edo salerosketa operazioak aurrera ematea eta etekin ekonomiko bat ateratzea hortik. Esan dudan bezala, Bilbon oso ezaguna da Alde Zaharrean ematen den fenomeno bat ez ere turistifikarazioarekin lotuta dagoena, baina beste auzoetan ere berdina gertatzen ari da. Eta askotan fijatzen gara, esango nuke, etxetik kaleratzeko momentuan, edo etxe kaleratzeetan, edo espulsioetan, eta oso gutxi hitz egiten dugu, eta uste dut AZek gaur ere salatu duela, etxe duin baterako sarbideari ematen zaizkion erantzunetan. Eta hor kriston arazoa daukagu. Adibidez, igile zinen enpresek edo immobiliariek, bai perfil arrazializatuengatik, bai klasismoaren gatik, edo bestelako arrazoi batzuengatik, etxe bizitza batera sarbidea debekatzen diete pertsona konkretu batzuei edo klase konkretu batzuei. Eta etxe bizitza legeetan, eta horrelako legeetan asko hitz egiten da, etxe kaleratzeak debekatzeaz,
baina etxerako sarbide batetaz, prezioa zaratago oso kasu konkretu batzuetan oso gutxitan hitz egiten da, eta horre fokoa jarri beharko genuke. Bai, aurretik aurreko gaian ere komentatu duguna, klase ezberdintasuna dago horretan bai, ezta? Argi eta garbi, baina klase ezberdintasuna gainera batzen da bai genero arrakalarekin eta arrakala arrazialarekin. Esango nuke pertsonarik kaltetuena edo zailtasun gehien dituena etxe bizitza duin baterako sarbidea izateko badirela familia emakume bat eta haur bat dituzten familia unitateek. Azkenean horrelako familia unitateek igile zinen enpresa baten aurrean nekez argudiatu dezakete errenta homogeneo bat, nekez argudiatu dezakete eskatzen dituzten baldintza guztiak edo perfil arrazializatuetan berdina gertatzen badago estigma bat, badago horrelako jazarpen simboliko eta ekonomiko bat, non etzaien bermatzen etxe bizitza batera sarbidea izaten. Eta zenolako neurriak edo aldaketak edo sakonera begira egin behar dira horretan hau aldatzeko? Atzo egon zen nahiko mugimendu interesgarri bat estatuan, ze justo etxe bizitzaren legeak eztabaidatzen ari dira, legeak diot badaude momentu honetan bazeuden atzo bi tramitean, bat da PSOE eta Unidas Podemosek adostutakoa, hori da bat, eta atzo justu aurkezten zen, bai maizterren, sindikatuek eta bestelako etxe bizitzaren bueltan lanean dabiltzan agenteek aurkeztutako legea. Eta atzo ikusi genuen, nola, hain zuzen ere, Unidas Podemosek bere sinadura kendu zion mugimendu sozialek aurkeztutako lege horri. Eta bi legeen arteko ezberdintasuna argia da, gobernuak proposatzen duen legean etxe kaleratzeak debekatzen dira, baina soilik 4 hilabetetan zehar, eta gainera prezioak mugatzen dira oso zonalde konkretu batzuetan eta soilik etxe bizitza jabea handiei. Eta mugimendu sozialek aurkezten zuten lege horretan bazegoen kaleratzen debeku unibertsal edo orokortu bat, eta gainera prezioak mugatzen ziren leku guztietan, eta gainera bai etxe bizitza jabe handiei eta txikiei. Eta gainera esaten zen, etxe bizitza lege hori ez litzatekeela izango hautazkoa, hau da, autonomia komunitate edo erkidego guztiak aplikatu beharko luketela. Orduan ikusi dezakegu nola etxe bizitza legea edo etxe bizitzaren afera baden gai estrategiko bat ez soilik estatuarentzat, baizik eta elite ekonomikoarentzat, ze azkenean bada errentagarritasuna ateratzeko esparru oso bat. Eta are gehiago, Espainiar estatua bezalako lurralde periferiko batean eta turismoari hain lotuta dagoen herrialde batean. Eta ikusi dugu atzo bertan, esan bezala, nola elite ekonomiko, politiko eta bestelakoek Unidas Podemos bezalako alderdi bat presionatu duten, elite horientzako aukerarik hoberena den edo ezain txarrena den lege bat babesteko. Orduan, edo esan bezala, edo estrukturalki aurre egiten zaio egoera honi, edo partxea jartzen ez goaz aurrera egitera. Hemen horrekin geratuko gara, Mikel. Mila esker gurekin egoteagatik eta zuek ez mugitu, orain kulturarekin utziko zaituztegu, gure lankideak Santelmo Museoaren inguruan egindako bideoarekin mila esker hor egoteagatik eta gogoratu bihar hemen egongo garela berriro gaueko 9:00 laurden gutxitan. Mila esker eta gabon. Bagara emakume artistak ikusgarritasun ezaren logikak goiburupean erakusketa jarri du ikusgai Donostiako Santelmo Museoak. Artearen historian emakume artistek izan duten presentziari buruzko hausnarketa egiten duen bilduma osatu dute Aizea Barzenilla eta Garazian komisarioek. Baina artelanen bilduma osatzea zarago, emakume artistek historian zehar pairatu duten ikusgarritasun ezaren arrazoien bila aritu dira bi ikerlariak. Ekarketa eta erakusketa prozesua oso luzea izan da, 2 urte daramatzagu proiektu honetan lanean, proiektu honetan ikertzen, okerrez baldin banago azkenean 86-87 artista dira bertaratu dienak, orduan alde batetikan ulergarria da, ezinezkoa izan dela artista guztiak banan-banan ikertzea, bi lagun ebiligea bereziki proiektu honetan, naiz
eta ondoren kolaborazio ezberdinak izan ditugun baita ere, eta eskerrak horreri, baina zinezkoa izan du da guztiak banan-banan ikertzea. Hala ere, egia da, arlo desberdinetan ere ikerketatxo desberdinak egin ditugula, eta horri eskerri, adibidez, lehen ezagutzen ez genituen emakume asko ezagutzeko aukera izan dugula, ez? Eta ez hori bakarrik, baizik eta baita zenbat zantzu ere. Horregatik guretzat oso garrantzitsua zen dokumentazio esparru desberdinak ere agertzea horri erreferentzia eginez. Erakusketa honen asmoa da hildo desberdinak plazaratzea, ez? Esan bezala prozesu luzea izan da, bi pertsona ibilgia bereziki honen inguruan eta gauza asko atera dira oraindik ere ikertzeke daudenak. Pintore asko, emakumezko artista asko, beste esparru ezberdin asko, orduan gure asmoa gehiago da hauek aurkeztea eta esan bezala etorkizuneko ikerketak pixka bat animatzea, ez honetan jardun dezaketen baita ere. Izan zirenak gogoan izango direnentzako erreferenteak topatzea errazago egitea izan da baita ere erakusketaren gakoetako bat. Aurreko hamarkadetako emakume artistek jasandako ikusezintasuna gaur eguneko artistei erreferenteen falta ekarri die, eta etorkizunean hori gertatuko ez dela bermatzen saiatzea da lanaren helburuetako bat. Gainera, ikerketa osatu gabe gelditu dela jakinda ikertzen jarraitzeko deia ere egin diete komisarioek, arte adituei eta historialariei. Egindako lana ez dezan isolaturik gelditu, baizik eta emakume artistak azalera aterako dituen olatu baten ekarpen bat gehiago bezala. Aipatu dugun bezala, erakusketak bazituen bi helburu bat emakumezko artisten ikusgarritasuna bermatze eta baita ere ikusgarritasun ez horren logikak edo behintzat gakoak azaltzea, ez? Baina aipatu duzun bezala, lehenengo zati horrek ere bai ikusgarri izateak garrantzia handia du, ze asko pasada edo garrantzitsua izan da baita ere historian zehar emakumezkoen genealogiak falta izan direla bereziki euskal testu inguruan, ez? Halako arrakala handiak eman diela hamarkaden artean, eta hamarkada askok aurreko hamarkadetan emakumezko artistek egiten zituzten ekoizpenak ez dituztela ezagutu. Hori adibidez oso agerikoa izan zen 80 eta 90 arteko hamarkaden artean. 80 hamarkadan adibidez feminismotikan edan da emakumezko asko hegemonikoak hartzen etzien bestelako ekarpen batzuk egiten hasi ziren arteen alorrean, baina ondoren nola sistemak edo ez zituen onartu edo bere barneratu pixka bat ez ezagutzako esparru batean gelditu ziren, ez? Eta 80 hamarkadan emakumezko asko berriz ere feminismoaren ildotikan edo edaten hasi zienean beraien ekoizpena egiteko nola 80 hamarkadakoa ez zuten ezagutzen, kanpora jontzean edo jun beharra izan zuten erreferentzia bila, ez? Bai Europara zein estatu batuetara, ez? Orduan, arlo honetatik begiratuta eta etorkizunari begira aipatzen duzuen bezala, guretzako oso garrantzitsua izan zen baita ere genealogia berri hauek emakumezkoen artisten inguruan eraikitzea. Ez arte esparruari begira baita ere, baizik eta baita ere guretzat garrantzia handia izan du arte historialariak garen honetan, hildo berriak ezagutaraztea edo ikertzeke dauden eremu hauek oraindikan ere azpimarratzea eta azaltzea artearen historiatikan ere egin daitezken ekarpenak eta ikerketa interesgarri berri horiek beste ikertzailei ere aurkezteko modu bat izan dadin, ez? Santelmo Museoaren beraren Gipuzkoako Foru Aldundiaren Gordailuaren eta Kutxa Fundazioaren bildumetako obrek osatzen dute erakusketa, eta 2022ko martxoaren 13 arte egongo da ikusgai Donostiako galerian. Epe horretan, komisarioek gidatutako bisitak, maiinguruak eta bestelako eskaintza zabala antolatu du Santelmo Museoak. Bildumaz gozatzea zarago, gaiaz hausnartzeko aukera emanez bisitariei.